Arratsaldeon. Gai ordena ordekugu, 3 puntu dauz, hortik aparte erreguek eta galderak eta mozio bi. Eta hortik aparte, da eskari bet, doktorik hauenaneko langilek euren egoera azaltzeko, eta eko dugu gero denbora bat, plantietako euren guzek. Bueno, hasiera mongutzeko. Lehenengo puntuagaz, 2014ko martxoaren 26an izandako batzarrei dagokion akta onartzea. Zer ez badago esateko, aldatzeko edo, gehitzeko edo, onartu egiten da. Hau batez onartzen da. Bigarren puntua da, kontu emotekoa, 2/9/2014 zenbakidun martxoaren 28ko alkatetzako dekretuaren berri emotea. Argitaratu zen, Bizkaiko aldizkari ofizialean alkateak dekretuz izendatutako batzordekidea, gobernu batzordekidea, Buli, Bilbao, eta bigarren alkate orde izendatzen da aldi berean. Horren berri mote izango litzateke. Eratxo bat, bulik izuk hartuko duzu goizargiren, baina bebai egongo eukiko duzu liberazioa, ala ez? Ez bakarri da jakitzeko, Bale. Hirugarren puntura pasauko gara, Gernika Lumoko udalarekin zerikusia duten herrigarbik eta bilketa, hiri hondakin solidoen garraioa eta beste zerbitzu orokor batzuk burutzeko kontratua luzatzeko proposamena. Proposamena da, CESPA S.A. enpresari adjudikatu zion Gernika Lumoko udalarekin zerikusia duten herrigarbik eta bilketa, hiri hondakin solidoen garraio eta beste zerbitzu orokorrak burutzeko kontratua urtebetez luzatzea eta horrekin batera kontratuan egindako aldaketak onartzea. Luzapena 2014ko maiatzaren batetik aurrera jarriko da indarrean, gaur egungo baldintza berdina kontuan hartuta eta kanon berriaren arabera amortizazioen zenbatekoa salbuetsita. CESPA S.A. enpresari eta udal kontu hartzailetzari jakinaraztea erabakia. Hau da, 2005-etik dago enpresa hau kontratatuta herriaren garbiketa egiteko, eta hau izango litzateke geratzen den azkenengo luzapena edo azkenengo prologa. Montantea handize da, 2.200.000 euro inguruko gastu suposatzen dutzo udalari, eta hor egongo litzateke bai zaborren bilketak, kale garbiketak, pintada garbitzea, arratoi garbiketa, papera, kartoia, pilak, jarraintegiak, eta azkenengo urtea izango litzateke. Honegaz batera esan, bulego teknikoan hasi direla ja urrengo plegoak, hau da, urrengo urtien plego barrizek onartu beharko liratekez, lizitazio barrizek zabalduin beharko litzateke, eta urte hau erabili aldugule, eta hau luzatzen dut oposizioari, batzorden ere aipatu gendun, luzatzen dut gonbitea oposizioari, egin behar diran ekarpenak, aldaketak, eta oin izango da momentu egokiz, eta herritarrei bebai, beraiekaz kontuen hartuko dugule, euren iritzizek, lizitazio barriak, baldintza barriak edo zerbitzu barriak esartzen badira. Eta, batzordean ikusi izan. Nik horrela argitzeko, igual, bulik izan debena, aputxo zenbakizik emon, ez da? Eta, berak euskera zen debeles, nik erdera zen got. En el año 2005 se adjudicó la limpieza viaria y la recogida de residuos para 8 años. El año pasado se hizo una ampliación, porque marcaban así los pliegos, para un año más, una prórroga, y este año otra más.
y ya están en marcha la oficina técnica haciendo los nuevos pliegos para poder hacer la adjudicación dentro de este año o por lo menos antes de mayo del año que viene. ¿En qué se gasta el dinero? La limpieza viaria, la limpieza urbana, ¿no? La recogida de residuos y la planta de transferencias nueva que se hizo en La Vega, esos son 170.647 euros mensuales. La limpieza de pintadas y de las paredes, quita los papeles que ponen en las paredes periódicamente, esas cosas, 7.595,58 euros mes. La desratización, tema de ratas, 1.298,01 euros al mes. La recogida de papel y cartón, 3.196,67. La recogida de pilas y el tema de pescaderías que se puso hace 4 años o así, para que no tienen el pescado los contenedores, ¿no? Y se les recoge en la misma tienda, que es 26.448,73. El total son 185.015,78 euros al mes, lo que hace una cifra de 2.220.189 euros al año. Pero aparte de eso, hay una empresa que es Garbiker, que es la que hace el transporte de los residuos a vertedero, y eso supera los 420.000 euros al año. O sea que nosotros decíamos que siempre esta partida es una de las más importantes de mayor gasto, que es la limpieza viaria y todos estos conceptos que hemos dicho, y ese transporte a vertedero. Y bueno, y es la ampliación de eso. No del lado de Garbiker, sino el otro. Solo para aclarar, no llevan los residuos a vertedero, eso lo primero. Se llevan a la incineradora o en su caso, no es lo mismo porque en Vizcaya no se trata ningún residuo en vertedero y no es el transporte, es el transporte más el tratamiento. Pues muy bien por lo que has matizado, pero antes se llevaba a vertedero y ahora pues se lleva todo a otro vertedero que es al sitio, ese al quemador, ¿no? Al quemadero. Pues vale. Bueno, proposamen honen aldekoak aho batez onartzen da. Urgentziazko puntu bi, dauz mozino bi, eta bat alternatiboa PNV-ren udal taldetik, EH Bilduk aurkeztutakoak, bata Euskal Selekzioak ofizialki nazioarteko txapelketan gainerako selekzioen baldintza beretan lehiatu desan aldarrikatzea, hori da mozino bat. PNV-ek beren aldetik Euskal Selekzioen nazioarteko ofizialtasunari buruzko mozinoa be aurkeztu dau. Eta gero, EH Bildu udal taldeak Zurine Peralen atxiloketa salatzeko mozinoa aurkeztu da. Badakizue, urgentziazko gai zerrendatik kanpo dauzen puntuak eztabaidatu ahal izateko, bozkatu egin behar dela. Orduan, mozinoak bozkatu ahal izateko eta eztabaidatu ahal izateko nortzu dauzen alde, aho batez onartzen da. Apirilaren 28an, Guardia Zibila goizean goiz Zurine Peral atxilotu eban Gernikan Lumoko industriagunean. Berarekin batera, beste 20 lagun ere atxilotu ebezan. Ustez, internet bidez terrorismoaren goratzea da atxilotzeko arrazoia. Sare sozialetako hainbat erabiltzaileen kontrako polizia operazioa autoritarismo ariketa hutsa da eta adierazpen askatasunaren kontrako eraso lotsagabea. Horren aurrean, Gernika Lumoko udalak ondorengoa adierazi gura dau. Terrorismoa goratzearen aitzakipean, adierazpen askatasunari egoak moztu guraiako zala. Adierazpen askatasuna zaindu beharreko eskubidea da, baita sare sozialetan ere, eta horrek sasatze polizialarekin amaitzea eskatzen dau. Ustezko delituen aurrean antzespen mediatiko polizialak alde batera itxi
eta epaileak hitzordua jartzea dela bidea inoren eskubideak atxiloaldian etengabe. Konponbide garaia dela Euskal Herrian eta ez beste garai batzutako errezetak erabiltzekoa. Eta azkena, udalbatza honen erabakia komunikabide ezberdineri jakinarazoko jakela. Bai, bueno, gu planteatzen diren lau puntuekin ados gauz, uste dugulako badauzela hemen salatzen da moduan, badauzela beste bide batzuk hori egiteko, ez egin da moduan, ez da? Polizia tartean, medio guztietan atarata, eta, bueno, delitua ikusten badagoz beste bide batzuk eta beste epaile batzuk parte hartzeko. Orduan, geure botoa aldekoa izango da. Bai, nik argitzearren gure kasuan ez bakarrik formak salatu nahi duguz, sino ekintza bera bebai, mozinean esaten den moduan, adierazpen askatasunaren kontrako ekintza bata, sare soziala kontrolatu gure dabe modu honetan, eta baina bakarrik alde bateko ekintzak antza danez, sare sozialetan askotan Euskaldunon kontrako gauza iraingarriak esaten dira, eta hor ez da ezer gertatzen orduan, horren kontra gaude. Bai, Begoña, gu bakarrik formak ez, lau puntuak onartzen baduguz. Mozio honen aldekoak aho batez onartzen. Bigarren mozioa. Europar Batasunaren oinarrizko eskubideen gutuna 2007/C artikuluak dira. Honetan esaten du, bereizkeria oro debekatzen da, eta bereziki sexua, arraza, larru kolorea, etnia edo gizarte jatorria, ezaugarri genetikoak, hizkuntza, erlijioa edo pentsakerak, iritzi politiko edo beste edozein motatakoak, gutxiengo nazional baten kide izatea, ondarea, jaiotza, ezgaitasuna, adina edo sexu joera direla bide gauzatutakoa. Bi, naziotasunaren ondoriozko bereizkeria oro debekatzen da. Europa erkidegoa eratzeko tratatuaren eta Europar Batasunaren tratatuaren aplikazio esparruan, tratatu horietako xedapen bereziak gora bera. Gurean aldiz, naiz eta gizartearen gehiengoak bat egin, Euskal Selekzioa baztertua da nazioarteko txapelketetatik. Botere publikoek naziotasun eskubidea bermatzeaz gain, gizartearen nahiari modu positiboan erantzun beharko liokete, eskura diren bitartekoak erabiliz. Zentzu honetan, erakunde honen kompetentzia Euskal Selekzioa baztertzea ekiditzea ez bada ere, ekarpen xume bat egin lezake, dagozkien instituzioei, udaletxe eta herri edo herri honen aldarria helarazi eta egungo bazterketa ezarrez dezaten. Hau dela eta, honako mozioa aurkezten da. Gernika Lumoko udalak, Gernika Lumoko herritarren borondatearen ordezkari gisa, honako eskaria luzatzen du. Euskal Selekzioak ofizialki nazioarteko txapelketetan gainerako selekzioen baldintza beretan lehiatu dezan aldarrikatzen du. Eta hori albideratu izateko, udalak Espainiako Futbol Federazioari Euskal Selekzioari ezarritako betoa kendu eta nazioarteko txapelketetan parte hartzea albidera diezaiola eskatzen dio. Guke aurkezten dugun mozio alternatibo edo ez dakindik komplementarioa edo dena dela, gero azalduko. Euskal Selekzioen nazioarteko ofizialtasunari buruzko mozioa.
zioa. Eusko Jaurlaritza Gobernantza Demokratikoaren Institutuari eskatu dio Euskal Kirol Federazioek Euskal Kirol Federatua ordezkatzearen bideragarritasun juridikoari buruzko txostena egitea. Txosten hau, legelari adituen talde batek egin du erantzita doan txostenaren kopia eta iragan apirilaren 10ean aurkeztu zen jendaurrean. Euskal Kirol Federazioen elkartearekin batera antolatutako jardunaldi horretan Euskal Kirolaren erakunde eta eragilerik esanguratsuenek parte hartu baitzuten. Txosten horren ondorioen azalpenak ikusita, honako hauek esan daitezke. Bat, ez dago eragozpen juridikorik, estaturik gabeko nazio edo lurraldeetako federazioek nazioarteko federazioen parte izan daitezen eta lehiaketa ofizialetan parte har dezaten. Hau da, Espainiako, Europako edo nazioarteko ordenamentu juridikoan ez dago Euskal Federazioen proiektzio edo dimentsio internazionala debekatu edo eragotziko duen aginduzko araurik. Bigarren puntua, kontua ez dago beraz ezintasun juridikoan, baizik eta borondatean, eta hiru dira honen inguruan batu behar diren borondateak. A. Euskal Kirol Federazioen aldetik integrazioa eskatzeko borondatea. B. Espainiako Federazioen eta beren administrazio tutoreen borondatea integrazio hori ahalbidetzeko eta ez eragozteko. Eta C. Nazioarteko Federazioen borondatea, beren araudian baldintza egokia jasotzekoa eta ondoren integratzeko eskariak onartzekoa. Ondorioz, atxikipen eskariari uko egingo balitzaio eta arestian azaldutakoaren arabera ez litzateke inolako eragozpen juridikoagatik izango, taz, kiroleko arbitraje auzitegia delakoaren aurrean errekurtsoa jartzeko bidea aztertzeko aukera dago, eta baita ere, eztabaida juridikoa plantea daiteke Europako erakundeen aurrean, Europako Batzorde eta Luxemburgoko epaitegiaren aurrean, edo Europako legebiltzarraren aurrean. Nazioarteko kirol lehiaketetan parte hartzeko mugatze hori, kasu honetan, Europa mailan, Europa Batzordean osatzen duten 28 estatuetan, tratatu eta hitzarmenetan aurre ikusten diren askatasunen kontrakoa ote den argitzearren. Azaldutako argaitik guztiagaitik, osoko bilkuran eztabaidatuak eta onartuak izateko, planteatzen ditugu honako akordioak. Lehena, bat, udal korporazioaren babesa adieraztea Euskal Selekzioen nazioarteko ofizialtasunaren aldeko aldarriari. Eta bigarrena, aurrera eraman nahi den neurrian saiatzeak merezi duenez, Euskal Federazioak animatzea nazioarteko ofizialtasuna lortzeko bide juridikoak aztertzea eta agortzea, Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin. Bueno, osagarriak dira, modu batera edo bestera, lehenengo puntua bardinak dira, eta, bueno, bigarrenean hor dago. Gure botoa zuek aurkeztutako mozinari baiezkoa izango da, eta baiezkoa emongotzagu guk emondako edo aurkeztutakoari bebai. Bai, guk ere bardin egingo dugu ordoan, ez dakite bia batera edo banan egin behar dan Jon. Bile boskatu. Bueno, orduen, EH Bildu udaltaldeak aurkeztutako mozioaren aldekoak eta EAJ-PNV-ren udaltaldeak aurkeztutako mozioaren aldekoak aho batez onartzen da. Erreguak eta galderak. Bueno, nire beteko galderia da. Aurrekontuen oizko, maietzen sartzen gara ja, gehiengo osoarekin gobernatzen zagoze, eta uste dugu agustura helduko garela igaizko moduan. Holan segitzen badugu, ez dinosu bego, baina bueno. Orduen, zelan doazen borradorerik dagoen, noizko
Pentsamenturik edo kasuen noizko onartuko diezen, bueno, aurkeztuko diezen hobeto esan da, edo zertan zabizien jakitzea. Eske, hilero galdetzen dugu galdera berdina, da sentitzen dut. Baina, hilero, erantzune berdina da gainake. Hilero gabiz, erantzun berdina gaz. Dinot, hilero zatzea ez da zule berdina, borro, zirriborro inge dauela, da horretan zabize, eitzen zabizela. Baina, hilero erantzun berdina hartzen dugu, orduan, apurtu konkretatu alba dozue, eskartuko genuke. Nik ezagit ikusirik totorik gauenaneko langilea dauzela hor, agian, igual, beste galdera batzu dekoguz, eta eureri paso emango batzago, edo... Ez dinot, ez eukiterren hemen itxaroten. Bueno, lehenengo galdera da, hemen balkoian, egon ziren mastilak, Ikurriña eta ipintzeko, Gernikako banderara, eta orain dela, hile bat erdi edo desagertu egin dira hortik. No, desagertu, ez dut uste inork lapurtu duenik. Izango da, kendu direla, ez da? Bueno, horren, eta erraro egin jaku bebai, aberri egun baten, aurton, gertatutakoa ez da, oda mastilean ez egotea Ikurriñe, urtietan egonda moduan ez da, eta ia zein da arrazoia. Bueno, hemen balkoien urte askotan Ikurriña barik egon ginen, bakar gimintzen zan hori balkona da edo zazen jakona, Ikurriña ez. Gero, ja beste urte askotan Ikurriñagaz. Eta gero, zu galdetu zen duen pleno baten, zelan gobernuen delegatuek eskatu deuen, udaratze askori da grekoari bebai, beste Ikurriña bat imintzeko, edo bandera espainola imintzeko. Eta, bueno, gu gauze akoboko peuzuen, seguk reklamazio bat egin duen, eta erantzuneri begire, hori jaskarrizetak ini baina goto, Ailege da? Bueno, ailege da antza. Nik ez do jakin, zer dikixori gonaz da, ez do jakin ailege da nik. Bandera espainola hemin bidala. Eta bakizue, eskatzen debena beti sitio preferente eta handize imintzeko, aldanik eta handizena. Esaken duen, guk Ikurriña edarra badeku gurri minde, legi ez etorten badire esangozko bandera espainola neurri berdinetakoa imintzeko. Esaken du horreratu gungo gara, momentuz kendu gungo dugu, da gero guzku ze gertatzen da. Horregatxik falta da. Arrozoi hori da. Ez galdera izen da, ez dugu ezer jakin. Galdetu gendunean orain dela 2 hilabete edo lan, galdetu gendunean udaletxera heldu zan Urkijoen aldetik zera eskabideren bat edo dena dela, eta, erantzun nahi zen zan, ona ezala ezer heldu. Orduan ez dugu jakin, oin dakigu, oin, bai. Esan izen holan, harinako legislaturan, egon zan Portugaleteko alkate izen zan gobernuen delegoe, Partio Sozialista egon zanien, Zapatero egon zanien. Da harekin guan eskaera, harinako legislatura amaitxu baino, harinako 2011, este txapelili izen bazan, edo martzoa, edo lan, hori idazkarri jakengo de gondo. Da, gukareri paso entzakun, eta gero, etor da oin delegu barrize, eta gero, egon da hor juzgeduetan, juzak ezan arte danik, ez du jakin honetan egunetan ailege danik, bantza ailege da, zeni enaz egon, erdizke egonaz amen, putxuete, fastizita hor nazelako. Da, oin ez teipa, nosko izango dan, hilebiko plazu emintzeko. Ez que, nik ez neban nola nulertu. Gainera, zuk emontzasun
hitza idazkariari, Joneri, eta Jonek azaldu ban, pankarta bazala, lema bazala, eta horregoala. Bai, baina erantzuna hori zen zanta, horretik esan da. Hori zan beste guzua, beste denuntzi bat egon zan, argazki bategaz, udaletxeko balkoien ez ze idatzi dauela, iminde, ez da? Eta erratute iminguen, beste ez da ingun nongoa, eta reklamazioa den zan, da esango den, no, es cierto, lo que pone en el Ayuntamiento de Gernika no es eso. Ahora, arazo barik, da banderina zan beste bat. Bai, horre rekerimentu bigon ziren. Bata banderari buruz eta bestea horko kartel bati buruz. Kartel horretan ipintze ban, esamen ipintzen ezer, zegoan zerik idatzitakorik. Euskal presoak Euskal Herrira esate ban ipintze bala. Da guk esaten gendun, ezetz hori ez dagoela ipintzen. Orduen, desestimentu aurkeztu eban, hori entzun da, eta konprobau ebanean, hori egia zala. Da bestea banderiana, jarraitu eban, eta kontentzioso bat egon da. Sententzia bat egon da, ipini miardala, derrigorrez, lege bat dagoelako. Eta 2 hilabeteko epea dau, hori jekutetako. Horixe da banderiana. Orduan, lehenengo rekerimientoa bakarrik heldu da. Lehenengoa, ez da? Akabukoa. Hor, peusu guztizek emon dire, eta da, resoluzion definitiva, ez da? Bai. Sententzia bat egon da sententzia horren edukia da, kondenatu itzen dabela Gernika Lumoko udala, hori banderea ipintzen. Da 2 hilabeteko epea daukola Gernika Lumoko udalak ipintzeko. Hori da azkenengo rekerimentu etorri dana juzgadotik. Baitxik horregaitxik enduzan hori, lehen esan duzune, denporiegaz, eta oin jarriko gara, ditxuko jatzu zuen bai, eta donartien, baina zeran etxen dugun, ze hori, badakizue, lekitxon beti bera eukin debe, leku askotan. Eta, donartien erabaki betartzen badugu. Beste galderatxo bat, orain dela urte bat baino gehiago hau plenu honetan onartu gendun protokolo bat lantzea desjabetzeari edo desauziari buruzko protokoloa, eta uste dut azaroan edo abenduan izan ziren azkenengo komisioak horri buruz. Eta ez dakit, horren berri zer dakigu? Ez dugu jaso beste deialdirik, Aitorre joaten da komisio horretara, baina Aitorre beidaien dago eta ezin dugu berak galdera egin, baina gabiz itxaroten ia zerratuta badauela testua, edo zertan dau protokolo hori edo lan hori. Bai, uste dut azaroan edo hortik, inguru horretan aurkeztu zen bat, eta gero zuen ekarpenak, zuen partiduan ekarpenak, urrengo batzorde baten ekarri ebazan, irakurri gendu zen eta hori, eta hortze da, onartu egin genituen ia guztiak, 2 uste dut ezetz, eta hori egin da, baina hori da azken aurrekoaz, azkenengoa izan zen garapeneko beste zer bat, esklusiboa, baina plenora ekarteko dau, bai. Bera prest dau, Maria, zuenako egon hartut eta, bai. Beste galdera batzuk. Alde batetik, jakin gureko egunke ia udaletxeak inkestaren bat eskatu dauen, edo agindu dauen, edo enpresa bati, edo inkestaren bat, herritarren artean. Ez? Udalak ez dago ezer eskatu, ni bai esan didate kaldean, galdetzen da bizela, ez dakiz Europako kontuak eta olakoak, baina... Bai. Eta horren inguruan gure dute esan zer.
Dirudienez, inkesta horretan, galdetzen da, ¿está usted satisfecho de vivir en Guernica Lumo? En los últimos años ha notado mejoras en la villa. ¿Cuál cree usted que son los problemas más importantes en Guernica Lumo? ¿Puede valorar la gestión del alcalde Gorroño en una valoración del 1 al 5? 1 mínimo, 5 máximo. ¿Puede valorar a la portavoz de Bildu, Begoña Landa? Me imagino que será en la misma escala. ¿Puede valorar al portavoz de la oposición, Luis Ortúzar? ¿Va a votar en las elecciones europeas y a quién? Y por último, ¿a quién va a votar en las elecciones municipales? Horrek izan dira galderak. Orduan, udaletxeagaz erlazio zuzena daukanez, inkesta honek, horregatik guk galdera hori egin dugu. Ia udaletxeak inkestaren bat herritarren artean agindu dauen. Ze beste alde batetik guk ondorio bat atara dugu udaletxea izan dela. Gu ez gara izan, ez dakize alderdi politiko izanan lan galdetzen dauena nigaitik esate baterako, edo zugaitik, edo alkateagaitik, eta gero Gernika zelan dagoen, eta hori dana. Eta kasualidadez, inkesta egin dauen enpresak da Imago City. Imago City. Sevillako enpresa bat, Sevillandeko egoitza, beste lan batzuen artean egin deuz la revista digital del Fútbol Club Sevilla, del Consorcio Bomberos de Málaga, campañas de marketing, actividades en el Día de la Hispanidad y eventos de casas regionales de Andalucía. Bueno, eta enpresa honen Facebooken agertzen da, el 15 de mayo del 2012, reseñado por parte de la empresa. Agradecemos un año más a Turismo Guernica la confianza depositada en nuestra empresa. Acabamos de diseñar y producir su plan turístico en 6 idiomas. Guernica se consolida como destino turístico pujante en el País Vasco gracias a su entorno natural, su oferta cultural y gastronómica y, por supuesto, a su gente. Agur. Bueno, enpresa hau, Sevillakoa da, dirudienez turismorako egin bihar. Bai, zera, ez dakite, kallejeroak, folletoak, 6 hizkuntzatan, eta abar, eta gu lotu dugu gauza bat bestearekin. Horregatik izen da galdera. Eta honegaz lotuta, beste galdera bat, zer dalata Sevillako enpresa bat aukeratu da turismoko zera egiteko, proiektu guztizia. Euskal Herrian ez dago enpresarik, Bizkaian ez dago enpresarik, Sevillara joan behar? Ez da joan behar. Nik imaginatzen dut, nik ez dakizu urtetakoa dan esaten zabizena, baina 2012koa. Bale, nik hori galdetuko dut, baina hori atera zirenean gogoratzen bat dozuen, nik uste dut ni sartu baino lehenago hasi zirela, gu sartu baino lehenago, 2007an hasi zirela, irudi berriagaz, Amaiak olako proiektu bat ekarri zuen, hori aldatu genuen logotipoa, eta hori hor proiektu oso bat aurkeztu zen. Eta hori atera zen, zeran da, enpresak pojatzeko edo kontzesioa ez, zer bat izan zen, konkurtso bat izan zen. Nik ez dakit, izango da enpresa horrek irabazi zuela, ze bestela guk, Sevillarekin egin zuzen be, Dinonik, galdetuko dut, Luis, nik uste dut hortik datorrela erlazioa, baina beste barik. Da gero noke egin dauen hori eta hori nik ez dakot ideari. Niri ez didate zer galdetu, bai esan didate kalean, galdezka da bizela, eroskin izan zidaten, eta beste barik, baina galdetuko dut. Baina, zerana, propaganda eta horrek egiten dugu zen, turismorako egiten dugu zen kuadernotxoak eta bere garaian hortik atera ziren, ze hori bada enpresie, eurek irabazi zuten konkurtsoa. Baina, hori argituko dugu. Eta eskertuko genkere,
jakitea ia zelan izen zan prozesua, eta hori... Claro, claro. Porbet harrituta geratu gara. Bai. Gure aldetik, ez dago ezar. Ez dago ezar. Bueno, baina lehen esan du moduen, eskaera endube langilek totorik daunenekoa, Mari Isabalek, esan bideuena, tranquil, zeu bizun denpora guztiegaz, Notizia, prekonkurso
kalienak dozu asko esaten diraz. Eta bai esaten dozue, egin dugule, huelgi gero egin dugun egin dugun huelga bat, diciembrien egin dugun jai aurrien, eta postegun alina osartu dira zelan huelga jangoarien, orduen daude okora bat. Berak, telefonik editu goztu guri aurkakortu bat eraien gara, deskoluk eta zagonak dugu elbio. Hori bez dugu bat. Deskoluk bat beran eskuen egon da. Komentez egon ez dugu eran. Ez que nada izen da. Ez. Bik iru urrata horak egin dutzuetez. Hogeta mailu bajadie, hogeta bostena eta hogeikoa ez idatziz. Garnaz bakarek. Eta hori da euren ofertie. Eta gutxin dugu inoz onartu, papel bat zuzen firma, eta gero zango desinuak. Nik uste hori da luzenogikoa. Eta behar minatzak egiten dugu, hori guen egin dugune, berari entoz, talde handizen entoz, uste dugu, ezen, beran eskuen eukidu eskumu igualien. Indugun proposamen bat, zelan gauzen jenti dispuesto bai urtetako be, eta erantzun bidez duki, horren ganien ere. Gero, oina nire gara, huelga egiten da batera. Eta ondo dekugu petzi atzera duen dobe, zapolotzen gabe zonet egunez, jaizetakoak eta ez dure uki horre beste egun gure alde, eta zelan kaleatuko eskoi, eta nahi du eta pindamen petzie, horretarako obligeta gonda jasarte, eta zenbide konsultaz iru, beti izena bardine, zu adostu, atakaltzen direz, hori, eserre akortu eta hien baik, ez proposamen bat emari. Guk ez dugu horri benderak ez dut eskune, bajatu hau, eta holan izango da zuen zerak, kondezinoak jarrekoa. Ez dugu guk hori. Bakarrik leku gulik abituaren dozenak, emon duzkun papel bat ez bazuen nahi bajatu hori, neko zuen. Euneko hogei egun, indemnizazunak 20 eguneko, beha topeta. Osea que, berroi urte lan egin dozenak, joango da etzera urtebeteko soldatiaz. Hori zera, dekugune. Eta erduzko proposamena. Eta oin ikusi dugu, zelan utilizera ben azkeneko hori 2013, gastu egiteko. Horreri kapatu bat abizuari, adibidez, €20.000 ordainduaz. Liburik ez bada, liburetara kanpotiko bat esateko zerren biduzu ez da datorren gutana kaleratuteko, baina hori etxin ez da egun topeko gala. €20.000 gastatu dut. Kostata, ezinuan, eta hori deklarera dela beraz. Eta bueno, eta nire zen gastu asko, baina, klaro, esan dugu, bankuetara eskatuten prestamoak, eta bera inoketzen, baina, ikustu ikusten dut, hori, engireu zehaztu, bueno, banaz hona, eta esan dut ez, banaz hona, dana da, hori, ez duk informazioik ez ebe, ginetzen zantzapet gara momentu guztien, eta gero, arrezitu duzunera, euren bergoz batera, erien dagoz hartute, eta kaleratu dugu dien, eta zerraztuko dela, eta erozen dagoz, Febreruan, egon zientia kampaini egin 2014 eta 2015. Hori urtetzen ulertuten. Eta, ukareratu biala duzue, zelan zanuzien, kontra egiten. Eta, gaur gure zuen, lagartin, goikoan bazinera, kamioi esartzen dugu, zenero agaz. Eta, dana eritzero gizetan natal, hori batzen berratzetik ondoa lotute dekola, zine dala gukalera. Eta, gara, guan jokoraz, berandu, gasto, eta además da oso arro, ez batean agarradan, eta lien egotia eretuzen duziekin, jentiria saltzen, eta eskatzen firmek, eta zarate egiten antzimin gaitzuet esagarra bilek, igual, urteten duztu, ez momentu, nerviosa, ero, bueno, baina, terror gaitin ezponer. Batetan dut ez da, oso larriketa. Apoio hau izan dugu, hau eskartzen dugu biten bat, garriketarra izabatzeko. Asko daulez, claro, pero tendara katzen desein eure jabesteko txuatu bezatzen zinez, bueno, zinezu, eta gure bera egiten dut, gure zena hori da. Du ez gauz kalien, buku dugulako. Gauz kalien, kaleratu induzula. Pilo bat urtela nien, eta ez dizen kapaz, jasarri erosuten ibardin duzte, baina esateko, gure situazioa hula, edo gure esperantzak hone biez, aurreku atzetik eta holan enbio dugu, ez da saluzioako, hau deko zuen, baina ez dituzeko. Eta gero, eskartu egin dugu, apoio duzuna manifestazio gurien, eta bebai, bombazioak eta gurien,
nik bakarrik hemen egon gintzu zen, nien oin aste bete edo elkarregaz, justo orain komenta dozune egon ginen berbetan, egon zariela diputazioa, ez da urren bastien, imaginatu, otazio orain izan zu, Eusko Jaurlaritzagaz, eta hori. Nik ez dakite hortik zeo zer atera badozuen argi edo, eta gero zan baita gogoratzen zuzelan botan dutzu noar bat gure udaletxearen izenean, bueno, gure taldearen izenean, botako zara medio eta bota dugu, ez dugu inon publiketa ikusi, zoritzarrez, bota gendun zuk ikusi eta horren gogunean publik egin eban, eta ez dugu ikusi publiketa, baina bai kuriositatez aber Eusko Jaurlaritzan ze, bueno, pues, nola baiteko zozer egiteri badago, igual. Nik esan behar, bueno, aipatu duzue idazti bat sartu zen duela, eta guk ez dakigula zer, horreri idaztiari buruz, eta esan neutzuen zuei bebai. Esan da, udaletxean sartu dugu, guk ez dakigu ezer. Gure izenean ez badator EAJPNV edo dana dela, gure eskuetara normalean ez da heltzen. Ez dakit, zuek aipatu duzue, udaletxeak, emetik ez dekogu eskumenik, lan arazoetan sartzeko, baina bai elkartasuna eskatzen duzu eta niri okurritzen jatena da, ez dakit zeo zertarako balio dauen, edo ez, baina beste kasu batzuetan eginda, osoko bilkuran hartu olako adierazpen bat, osoko bilkuran onartzeko, eta hori bururatzen jat, uniko udaletxetik egin alduguna. Eta ez dakit, hurbiltasun hori ez baduzue modu batera edo gure partetik ikusi, agian gauzat txartu egin duguz, edo txartu ulertze batzuk egon dira. Hori bururatzen ja, konpromiso hartzen dugun hemen osoko bilkuran inamako arazoagaz egin gendu moduan eta beste arazo laboral batzukin bebai. Urrengo udal batza osoan,
egin aldugu holako adierazpen instituzionala. Proposamen moduan, Bai. Ez bakarrik esan behar, nik ez dakit askotan pasan nazela, baina joan nazenean ez dut olako harrera honik nabaritu. Eta horretik pentsatzen dut, ulertzen dut situazioa bai, ni hurbildu nintzenean, bakarrik hori, ez dozu hau egin, ez dozu hau egin, ez dakizer, ez neban ikusi hor egoala olako harrera honik edo ez dakit, situazioa be ulertzen dut. Eta, horretik aipatu dut lehen, txartu ulertzeak eta agian egon direla be bai. Berandu dela, ez dakit, elkartasuna direzteko, bai, hori aipatu zen duen be bai, joan nintzenean, zuen gara. Birritan... Geratu nintzela. Ez, eta bateria holan besoa hartu, eta geratu nintzen, zelan. Lehenengo galdera izen zen, zelan. Baina, ez da behidatzeko. Nik bakarri Luis erantzuteko, nigaz egon zinin pasaren astean esan behar dut oso zer, alkarrak egon gairena bai zuen partetik eta ni jasone gana zan kezkan dize, baina formak eta moduak oso egokiak izan ziren, eta naiz eta esan eta arrazoia emon ganera gure aldetik falta hori egon dela, edo ez da hurbiltasun hori egon, baina moduek izan ziren behar zirenak eta oso uste dut elkartu ulertu genuela. Dana dela amaitzeko hori adierazpena guk egin gendun nota ohar bat gobernu taldearen izenean eurekin egon eta gero konpromiso hartu gendun eurekin, hori da, ni egon nintzen eurekin eta konpromiso gure partetik eurek esan nebien datorren hastien da bilera hori eta prestatu gendun eta hurrengo gunean txarto espanau, hurrengo guneako eginda zegoen oharra, orduen, apur bat korrik izan zen, baina denpora agortu egiten zalako. Nik apur bete danon izenin igual egingo berba. Uste dut danok Gernikarrak edo
da ezagunek izekeran, da kaletik ikusi, nik uste dut hori atxikimenduz, sentimentuzko atxikimendu ezuekaz pentsatu danok eukidugula. Zeuzelan, igual sentitzen izen dugu politikari moduen edo impotentziz hemendik ezer egin alizeteko almenik edo estekogun almen hori eta sarritan igual lotzatu be urreratzen ezer ezeiteko, ulertzen eta igual horrek frenatzen izan gaitu. Ez dakit, baina egize da, osea, sentimentuz nik uste zuekaz gauzela danok. Baina zeuzelan hor ur mogiduen artin edo sentitzen gara dantzan, ez da ez dakizu ondo zer egin geinken, eta sarritzen impotentzia hori ez erakustiarren edo dinozu, bai azkenien berbagozu eta baino ez da geratuko, nire urreratukera hori, eta dinozu igual inutile da, eta ez dakit. Ja, baina... Bai. Betxu, kasualidades, ni neu joan nintzen azkenengo, atrapa zintxudan, Omatxe Barriati bera manifestazioan, eta gehitxu nintzen horra, ezkinen egon jente askorik. Ezkinen egon jente askorik. Bai, esango zu gauza bat, betxu, ni neu be manifestazioa eneban amaitu. Eldu nintzen berandu amagaz, egun eta gonei beste kontu batzu die, da eneban amaitu zen momentu bat oso violenta zentu du nintzen. Manifestazioaretan da, aitortu inbiar dut. Bai, joan ginen leku batzutan geratzen, badakizu ez da, eta, papel batzu botaten, eta egon zen, mogimendu motz bat nire ustez. Bai, mogimendu motz bat, eta orduen zintzen oso violenta hortik aurrea segitzeko, eta baztertu nintzen. Hori pasaiatan niri, eta nik uste dut, azkenin pertsona gara gube, eta orduen batzuta zintetza eroso, postura baten da beste batzutan, orduen. Ja, bai, badakit, ez, hori, gaina esperientzi deko horretan, bai. Bai, oso ondo joan zan, oso ondo joan zan, bai, egize da. Bai. Ja. Hor da, hori, gupe gutzikin dugu askotan. Bai. Ordu megatxa izen zan eiza. Bai. Beti pasatzen da. Erritik urrun hau eta errez hau, beti pasatzen da. Bai. Nire beraldetik parkamena eskatzen zuet, hori, sentidu basari eta ulertzen dut. Bai. Bueno, ni betzen dut ondo harritxuz, zela geusek, nik ez penetan zuen portaera beti izin da ona, nizuen alboti pasenaz, enaz geratu, saludu du bai, ze apurtxuet ezpek ezaten izin duena nik sentitzen oan barrutik, ze nik izenak ezaten zuet, izenak. Eta pasetan nintzen albotik eta ezaten eta nik zezango txatia, ez da? Hori pasetan zan, nik hori ez dutein, salude bai, hori ez dutein da sentitzen dut, hori falta izen bada, ezkenik geratu zuen neurrien, da esan, ze zango txatie, ze soluzio mongo txatie, nik, ez da? Da benetan egoera gogorra da, eta esplantiezu ondo eta ondo argia esalduzuz geuse, jentiek denpora pilo bat, eta gitxiera dabe bardin da, jente, ezetzen gara, eta jente urte asko darrezunak hor biherrien, eta holan, sufrimentu eta kauen nervizioak eta erdik isotasune eta horrek alterazio asko ekartzen deuz. Bueno, ni bakizu sarri pasenaz albotik, salude bai, naz atrebidu inoz geratzen. Da holan da.
Eta ni, guritxe salude bai, atrebidu zen, ezaten, ze erantzun gutzatien, niko neri, ze, soluzio bat baneko, zeu zer. Beste barik, haitxik, aben amaiara mongozaku.